norbait ez dela mugitzen esateko, mugitu, bertan jaioa ematen dut. Dirurik ez duzula esateko, larrututa nagon. Edo, horrak sakelan zuloa besterik ez din. Ondoko ari pixua dela esateko, azte lanak ematen dituzun, edo ez berorik eman. Norbait argala dagoela esateko, papera baino meagoa zaude. Kakasarra esateko, txakurraren biborila, edo txakurraren putza. Sexu goz ez dagoela adierazteko, gozek zegon. Batzuk musuka dabiltzala adierazteko, elkarri hortza garbitzen ari dira. Norbaitek aurpegia duela esateko, kik daukan kopeta. Beldurra adierazteko, kaka eginda nagon. Norbait, despistatuta dagoela esateko, munduaren ipurdian bizi haizi. Ilea zapal-zapal duenari, behiak orrastutakoa ematen din. Burua aizez beteta duenari, itxoritokietan bizi haiz. Kalaka ematen duenari, damora jotzen ibiltzen haiz. Buruan kolpe hartzea, gaztako hartzea. Norbaiti gatzik ez duela esateko, iba izo zongoa! Norbait kaka egitera joan dela agirazteko, bibliotekara joan da. Harridura agertzeko, begiak, talon itxok. Bere buruaz uste handia duenari, hau harto bere usaina. Beti estututa bizienari, hilarri kalean biziaiz. Pasa atxina esateko, ekartzan, irri-arria. Norbait motza dela esateko, inmotzeneko aiz. Norbait burutik jota dagoela esateko, horrek ganbara alokatuta dauka. Heroinarekiko menpekotasuna adierazteko, zaldiarekin kateatuta dago. Norbait beti sexurako gogoz dagoela adierazteko, ia izartagin beroa. Norbait zerbait egiten behartu duten esateko, kaskoa berotu zion. Norbait ligatu nahian dabilela adierazteko, arrantzan dabil. Musu eman zalea denari, zen musu merkea izen. Porroa prestatzea, entxalada egitea. Norbaiti isiltzeko esateko, atertu bai. Norbaiti oso alferra dela errateko, kea baino alferragoa aiz. Norbait oso itxusia dela esateko, horri maskarak ondo ematen dio. Beste bati benara zora espasatzeko esateko, espasa diri fardela. Segurako plana dela adierazteko, demazako plana don. Norbaiti ez mareatzeko eskatzeko, ez ibilikaka zarrari bueltaka. Norbait deno dakigunak kontatzen ari danean, ibeti kaka esplikatzen.